Laurogeiko hamarkadan mugimendu feministak indarrez berragertu ziren. Baina aurreko urteetako etxeko andre, ama eta emazte perfektuaren rolak pisu handia zuen oraindik. Italia era un país muy machista, muy machista. Era, había unos ribetes allí que decían, bueno, como en las clásicas cenas, los hombres en el salón con la copa, el puro y el café, y las señoras en la cocina recogiendo. Baina ni banaiz lehenengo emakumearen belaunaldi horretakoa. Egunen baten izango da, lehendakari izango da lehen emakume bat ere. Benetako berdintasuna lortzeko oraindik lan asko egin behar bada ere, seguru aski dagoeneko jaio da lehenengo emakume lehendakaria izango dena. Hori bai, euskaraz hitz egitea espero dugu. Nik eskatzen baldin badut tortilla, hori eskatzen duenari mundu guztiak esaten dio zerena, patatarena, zerena, hori ere txartzat ematen behar da hortaz. Erantzunerako nik uste hobe dugula patata tortilla adibidez taberna batean jartzen baldin badute zer duten patata tortilla jar dezatela. un bocadillo de tortilla de patata. Ba, patata tortilla bocadilloa edo patata tortilla ohitartekoa edo horrelako zerbait. Baina normalean jartzen du ohitartekoak edo bocadilloak eta behian zerrenda eta orduan horrela zuzenian esan beharrik, ba ez dakite oten dan.